aurkakoak. Erik Carlen irudiekin ikasiz. Eguna, gaua, lehorra, bustita, gaztea, zaharra, luzea, laburra, altua, baxua, zein da aurkakoa? Altua edo laburra? Bai, laburra da. Oso ondo. Eta honetan, zein da aurkakoa? Gaua edo baxua? Bai, gaua da. Oso ondo. Eta esnatuaren kontrakoa, zein da? Lotan edo zaharran? Bai, lotan da. Eta gaztearena? Lotan edo zaharran? Bai, zaharra da. Orain goian nago. Gero, non egongo naiz? Behean, oso ondo. Baxua edo bustita? Bai, baxua. Espero desadan ondo pasatu duzuela. Agur, agur.